Hotsen atzean. Iraia Kamra. Kaixo, kaixo, ongi etorri Ahotsen atzean tartera. Bueno, Ikerrek hitz egin du hasieran, baina ni ere hemen nago. Bueno, nik ja sarrera eman dut gaur zer Bai, baina ez didazu kaixo esan. Hori izaten da gure betiko Bai, baina saioaren hasieran eztabaida. Horrela hasten dira normalean, eh? Esan nahi dut, Zer, beste saio guztiak? Zu zaudenetan bai. Ni hasten naiz, direkto. Ez, bai, gauza sintonia joaten da aurretik, baina zuk ez duzu entzuten. Claro. Niretzako ni hasten naiz. Claro. Claro, claro. Ah, vale, orduan betiko legez. Betiko legez, Vale, vale, perfecto. Ba, ongi etorri. Bueno, lehen Ikerrek aurreratu du, gaur ez gaudela bakarrik, normalen ez gara bakarrik egoten ahotsen atzean tartean, azkenean, bueno, bakizuelako letrak aztertzen ditugula, letren atzean dagoen hori, bueno, horri buruz ikastea gustatzen zaigula, eta horretarako gaurkoan nirekin daukat Olaia Intziarte. Kaixo, egun on. Egun on, bai zuri ere. Zer moduz, ondo? Ongi, hilekoa jautsi zait, baina gainerakoan Hori, bueno. ez du erranen gaizki ere ez. Jo, ni normalen gauza hauek ez ditut esaten, baina gaur esan behar dut. Izugarri gustatzen zait zure kamiseta. Bai, oso polita da. Ah, baietz, neri ere bai, erosi dut bigarren eskuko zera batean. Bai. Niri ere bai gustatzen zait, mila esker. Normalen ez dut esaten, eh? Normalen ez, baina bai, atentzio eman dit, sartu zaren unetik atentzio eman dit, eta asko gustatzen Bai, zait. gainera, bueno, entzuten ari direnentzat ez dute ikusten, baina dauka artzatxo bat jartzen duela besarkadak ingelesez. Eta Bai. niretzako besarkada gainera badira zerbait oso berezia. Bai. Orduan, bai, oso Da pixka bat infantila, baina gustatzen zaizkit Bueno, baina neri gauza horiek. Atzo erosi nuen, zera bat, xapel bat Shreken belarriekin. Ai ba. Ai. Bai. Bai, bueno. Ba, gustatzen baldin bazaizkizu. Bai, bakoitzak baditu Claro. bere zerak. Noski. Bai, noski baietz. Noski, baina, ez, atentzio eman dit, ze, badirudi, gomazko, goxokiarena, baina aldi Ah, bai, berean, egia. Ah, bai. Baina baina aldi berean hori da, ze aldi Bai, berean egia da. bazeuden artz, maitakarriak edo deitzen ziren Bai, panpin batzuk. bai, bai. Eta horren tankera du, Bai. eta Egia da, egia da. hori oso horregatik asko atentzio eman dit eta bueno, besterik gabe, esan gabe ezin nuen geratu. Oso ondo. Ba, Olaia, mila esker gaurkoan guran egoteagatik. Zuei mila esker. Nik beti galdera, nahiko berdintsu hasten dut tartea, gustatzen zaidalako pixka bat zuen ibilbidera joatera eta atzera begira jartzea, eta galdetu nahi nizun zuri ere, ez dakit, nola hasi zinen musikan edo noiz erabaki zenuen hobi bat izatetik profesio izatera pasatzea. Nik uste dut ez zela erabaki kontziente bat edo izan, edo ez dela izan sekula, ez dudalako nik uste dut, pues, horretan konfiantzarik eduki, eta bueno, musikaz, bizitzea arras-arras zaila da, eta, are gehiago euskaraz, eta nik uste dut izan zela zerbait, bueno, pues, eman zena denbora pasa ahala, behin lehenengo bakarkako diskoa atera nuelaik, ba, zitzaizkigunean, ateratzen, pues, kontzertu proposamen pila bat, eta, bueno, bertzelako, lanak, baino musikarekin harremanduak, egiteko aukera, haien artean, zera, klaseak ematea ere bai, musika eskola txiki batean. Baino bai, nik uste dut hori dena pasatzen joan ahala, pues, pentsatu nuen, ostras, akaso autonomo egin behar naiz, eta ja, hemen jarri fokoa, ez? Eta bai, hola eman zen, eta geroztik, kontziente naiz suerte handia dutela, eh? Zure kantetan, behin eta berriz ikusi dudan elementuak izan dira, ez dakit, egia, identitatea, ez enkajatze hori. Ez dakit, galdetu nahi nizun hasteko eta pixka bat, kokatzeko, ze leku dauka zalantzak zure sormen prozesuan? Pff, handia. Egia da, eta nik uste dut erran izan dutela behin baino gehiagotan, seguridadeai dagokionez, egia da gero eta denbora gehiago pasa eta gero eta lan gehiago kaleratu, bueno, zalantzak handiagoak izaten direla, ez? Ez duzu, akaso lehenengo disko batean duzun askatasuna sentitzen edo, bueno, ez dagoelako ere ez, zera, bueno, jendeak ez duelako deus konkreturik espero. Eta behin denborak aintzinera egin ahala, egia da zalantzak okupatzen duela gero eta gehiago, baina sentitzen dut bereziki seguridade bat, ez dakidana sobera ongi nondik datorren, musika egiten dudanean, behintzat nere etxean, ez? Badagolako dopamina raro bat, serotonina raro bat, zeinetan Batzutan pasatzen da, ez, pues egiten dituzun, ez dakit, 80 zirriborrotatik, de repente badagola bat erraten duzula, hau bai. Eta berdin zait norek erranen dian ezetz, baina niretzat hori bada eta horrek egin behar du bere bidea eta normalen edukitzen dut arrazoia. Así que noski zalantzak okupatzen du pila bat, zeren proiektu bat ez da bakarrik kantuak egitea, de hecho hori tamalez da, gure kasuan behintzat, puskarik ikiena. Bai. Eta noski badu toki handia nere bizitzan eta nere burmuinan, baino hori ere iruditzen zait polite kontatzeko. Ba, lehenengo abestiarekin joango gara, eta hau da Egi Egia. Ez bada egi egia, zer dugu kantatuko? Garai makurrak gazteendako zer dugu kantatuko? Deus ere ez bada egi egia, zer dugu kantatuko? Garai makurrak gazteendako, zer dugu kantatuko? Toki batez aukeratzean, bat aukeratzea da, zer dugu kantatuko? Zer dugu kantatuko? Ume hilak urte betetze bat, nola egin aberats, get ready with me gerra badela, eta erosi kandelak, kontuz aita gaur ez dakigu zer izanen den bihar, ez du kristalak egin gaur dugun ebakia. Lehertu aurretik ezagun duguna, urak itogarri bihurtu baino lehen, nahi nuke lan egin, esperantza pizten, baina ereserkietan ez gara kabitzen. Ume horien bizia konpondu. Posible izanen balitz, aurrekoen akatsak ulertu, aurrera eginen badugu. Posible izanen balitz, ume horien bizia konpondu. Ume horien bizia konpondu. Ume horien bizia konpondu. Kantaren hasieratik galdera zuzen bat planteatzen duzu, zer dugu kantatuko, ez dakit, niri iruditu zitzaidan, badirudi musika bera ere kolokan jartzen duzula, ez? Bai, akaso bai. Pixka bat sentitzen nuen eta sentitzen dut orain ere, gaur egun hain gaudela pixka bat denak. Bueno, pues irritable eta pixka bat hori ez, erraten dela que salta a la mínima bezala, eta nik uste dut, bueno, pues bizi garen sistemaren ondorio dela hori ere, baino sentitzen dut batzutan deusek ez duela balio eta orduan ez dakit, ba, zerbait egiten duzu eta arras litekeena da seinalatu izan zela, baina berdin du ze, osea, txorrada bat, nik ez dakit, azoka batean parte hartu zure, ez dakit ze mobidekin. Ez dakit, zerbait pixka bat zure mundua aldatzeko aletxo hori jartzeko, eta batzutan sentsazio dut egoten garela elkarren teilatutara harriak botatzen, baina eske dena teilatu bera da. Orduan pentsatzen dut, jode, claro, eske, gero erraten dugu gaur egungo gazteak ez direla. A ber, ni gaztea naiz, eh? Baina erran nahi dut, pues, nerabeak eta ez dakit, pues, gu nerabe ginela, adibidez hasi ginen militatzen eta horrela, ez? Eta gaur egungo nerabeak eta pues, ez direla mugitzen, direla denak ez dakit zer, eta ez dakit zenbat, eta ja, baina eske, ostras, gauza zaila dago gauzak egiteko, ez? Eta akaso normala da, bueno, pues, beldur horiek eta idukitzea eta bai, horregatik zen pixka bat, jo, zer dugu kantatuko deus ez baldin bada egia, osea, hau da, honek egiten duena ez baldin bada egizkoa, edo ez baldin bada baliozkoa, edo jo, eske ez du kontutan hartu ez dakit zer, eta jo, pues, orduan ze eginen dugu, zerbait egin beharko da, ba, ez? Eta hanka sartu baino behintzat egin. Eta, bueno, aipatu dugu abestiaren izena zela egia, zure iritziz gaur egun zer da egia? Ez dakit. Galdera zaila! Hola, pixka bat hasteko, ez dakit zer den egia. Atzo, bai, lagun batek oparitu zidan liburu bat, eta justo, bueno, posten pixka bat, sortze prozesuei buruz, eta hauta bertze, eta bazituen movida interesgarri batzuk, eta bueno, pues horietako bat zen guk perzibitzen duguna gure egia dela, baina ez dela egizko egia, ez dela bakoitzak pues, bere burmuinak funtzionatzen duenaren arabera, bere begiek edo zentzumenek edo funtzionatzen duten arabera perzibitzen ditugula gauza batzuk eta bere kapazitateen arabera, eta beraz, claro, guk dugu gure egia, baino egi orokorra zein da, ez? Eta hor, bueno, pues noski bakoitzak ditu behar desberdinak eta zaila da baloratzen. Orduan nik uste dute importantea dela ere bai jakitea norberan ere egiak ez duela zertan bertze batena izan, baino hala ere, eta nik uste dut importantea dela azpimarratzen dela behintzat, guk erran nahi dut, erdi mailako gizakiok eta langile, pertsonek eta aberatsak ez direnek, vamos, gehiago dugula aman komunean, ez aman komunean baino, ez? Eta hori nik uste dut importantea dela, pues tiratzen ahal dugu hemendik pixke bat, ez? Eta kasu honetan, egia den hori mahai gainean jarri nahi zenuen, edo egia bera ere sistemaren eraikuntza bat dela esango zenuke? Bai, noski, egia, niretzat edo sentitzen dut zerbait egia dela edo zerbaitek hunkitzen hau, bainoak suposatzen dituen, plano edo filtrajerik gabe eta nagonean lurrakin harremanetan, nagonean, naturan edo ez, eta hor nik uste dut konektatzen dugula egitan gu garen horrekin, noski hori ere batzutan privilegio handia da, ez? Bai. Baina bai. Nik, irakurri nuenean lehendabizikoz egia hitz joko batean pentsatu nuen. Eta, claro, zerbait magnifikatzea. Egiaren magnifikazioa. Ados. Nik horretan ere pentsatu nuen. Egia berbi, ez? Egia da hori. Eta pentsatzen ari nintzen, ostras, zerbait egia denean ere, akaso mingarri zaigu. Bai, bai, claro. Claro, claro. Es que bizi hau da super mingarria. Osea, jakin behar da pixka bat hor... Bueno, pues horreri buelta hartzen, baino, jode, bai, claro. Bai, lehen aipatzen zenuen, abestian aipatzen duzu, garai zaila dela gazteentzako lehen ere aipatu duzu. Sentitzen duzu askotan esaten den hori ez, gazte moduan, belaunaldi moduan etorkizun bat lapurtu zaigula? Bai, claro, bai. Iruditzen zait, arras zail dagola asuntoa eta jo, nik, ez dakit, pues igual ikusten ditut nire gurasoak, ez? Nire gurasoak zeuden, pues, 27 urtekin, osea, nik orain duten adinakin uste dut, ezkondu zela nire ama nire aitakin, eta haiek bazuten bizi plan bat, ez, kuestionatzen ez zena, eta bertze eskema batzutan funtzionatzen zuen denak, hainbertze aldatu da dena hain urte gutxiz, eta dena dago hain beltz, osea, munduko lider handienak hain dire orain, osea, distopikoak, hain distopikoa da dena, bat batean Black Mirrorreko kapituluak bihurtu direla egia, eta hori guk badakigunetik, zer ez ote dugun jakinen, ez dut jakin nahi ere. Eta orden, claro, eske ikusten dut hain normala egotea, gazteak egotea, galduek, gu denak egotea, pues hori, ez, ez duzu kapazitateik, etxe bizitza bat edukitzeko, sikiera alkiler bat pagatzeko ez baldin bada 6 pertsonen artean, ez, eta bai, osea, ez dugu etorkizun garbirik, baina eske epe laburrera ere, ez, osea, bai, ilun dago asuntoa. Eta horrek artista bezala, claro, zenbaterainoko antsietatea sor dezake. Esan nahi dut. Ze, claro, zuk orain, bueno, bide bat egin duzu, bueno, ez zaude, B-ko mailan artisten roster horretan, esango dugu ez, Euskal Eszenaren baita ez zaude B-ko estratuan, oraintxe, bueno, ba, badituzu zure kontzertuak, edo kanpotik behintzat horrela pertzibitzen da, kontuz. Ze gero beste realitate batzuk badaude, ez? Baina, esan duzu ez, musikarako salto eman duzun horretan, zenbaterainoko antsietatea sortzen du, aurrera begira eta zer horrek? Handia, osea, nik musika lana, eta uste dut, ez naizela ni bakarra, baizik eta hola dela, da lan bat arras prekarioa, ez? Gaur baduzu lana, bihar ez dakizu, joaten zara heldutzen eta bat batean ai bai, ez zaituzte hainbertze deitzen, edo ama izan nahi baldin baduzu, ez? Ostras, egin behar dituzu egitan kalkulo kozkorrak eta, bai, da, nik uste dut dela, osea, esperantzarekin bereziki lotutako movida bat, ilusio akaso super infantilekin eta seguraski egoarekin baita ere, zeinetan sinesten duzun, bueno, pues gaur hau egiten egote horrek merezi duela nolabait. Nik hala ere garbi dut, ez dela, eta hala balitz, hartuko dut besoak zabalik eta, inen dut lana hori hola izan dadin, baina ez dela probableena luzerako zerbait izatea nik uste. Eta beraz, osea, ez dakit, pues nik nere burmuinean baditut B planak, eta pues nola animalien mundua gustatzen zaidan hainbertze ere bai, pues nik erraten dut, venga, aspertzen naizelaik, edo aspertu gabe, osea, aspertzea, izanen zen nere erabakia dela, baino jendeak erabakitzen duelaik, ni ja naizela eszenatokietan egonen, jode, pues igual jarriko dut, hotel bat txakurrendako. Osea, a ber, hotel bat. Osea, tipo, pues guarderia zerbitzu bat txakurrendako, eta hori, ez? Eta ez nau disgustatzen bat ere ideiak, osea, nik uste dut, bai, faltan sumatuko nuke, nola ez mundu hau, baina, bueno, ez dakit, ez dut, amets amerikano hori, eske, buah, egun batez errantzian Janusek Jokinek, behin ginen duela pare bat urte edo, kantatzen, Urmuga ekimenean, ez dakit non ginen kantatzen, bueno. Eta ari zen kantari Anje Duhalde. Eta errantzian Jokinek, buah, hola ia, ze go, buah, eske, ke mono. Hola ia, ze gozada, imaginatzen duzu hola 70, ez dakit zenbat urterekin kantari eta ez dakit ze, eta ni. Qué pereza! <laughs> Ez mesedez. Pues akaso nere etxean, nere familiakin, nere lagunekin kantatuko dut, baina eszenariotan, eta hemendik besarkadatan jedu alderi zeren miresten dut pila bat, eh? Baina, ostia, pues espero dut ez erran nion, eta, pues neri gustatuko zitzaiten pila bat, ni. Joder, ja, pues bakotxak baditu bere zerak, ez? Baina pentsatu nuen, buah, ojala ez ez. Osea, Erretiro duin bat hartuta izate ordurako, ez da? Hombre, espero. Bai. Eta kasu honetan, gizarte honetan eta gertatzen ari diren testuinguru sozial eta politika hauetan, musika zuretzat zer da? Ez dakit, horren aurrean salaketa bat jartzea, edo zuretako ere bada babesleku bat nolabait? Bi gauzak nik uste aldi berean. Pentsatu behar da gauza bat dela egiten duzun musika edo musika nola elkarbanatzen duzun ze kontestutan eta bertze bat da proiektu bezala ze kaleratzen duzun egoera horien aintzinean. Bada musika aunitz nik egiten dudana ez dudana kaleratzen, edo bada musika aunitz konpartitzen dutena manera desberdinetan, nik zer dakit, pues, trikitixekin kantatzen, kantu zaharrak ez dakit non, osea, baina gero kaleratzen dutena edo kaleratuko dutena aukeratzen dutelaik bai badago intentzio bat, nik uste dut gaur egun gainera importantzia handikoa dela, pues, mezu bat helaraztea bizitzen ari garen momentuaren inguruan hemendik eta orain, ez? Eta gure larrutik behintzat. Bai. Eta hor, hurrengo esaldietan aipatzen duzu, toki bat ez aukeratzea, bat aukeratzea dela, neutraltasun ezaren ideia nolabait hor txertatzen duzu. Zure ustez sortzaile batek ez luke alde batera begiratu beharko? Edo, bueno, behintzat bozgorailu bat duten horiek. Bai, eske niri iruditzen zait baldin badugu mikrofono bat badugula ardura bat ere bai, eta erran nahi dut zuk egin dezakezu politikoa ez den musika bat baita ere. Nik ez dut kontsideratzen ere musika esklusiboki politikoa denik, baizik eta txertatzen ditut dela hor mezu batzuk, eta akaso aprobetxatzen dutela, kaleratzeko kantu batzuk, igual kantu horien harira nik toki batzuk okupatzeko, eta gero toki horietan jak bertze mensaje batzuk sartzeko. Iruditzen zait, nahiz eta zure musika ez politikoa izan, zure egiteko moduak izan daitezkela, gero mikro bat aintzinean duzunean ematen duzun mezua, elkarrizketetan dena delako, ez? Eta edo atxikimenduak edukitzea edozein mugimendurekin, hau eta bertze, baino iruditzen zait, pues hori ez, eske bereziki ikusi dugu duela gutxi gainera hola famatu izan den kasu bat internazionala hemen bertako inor ez seinalatzegatik, Rosaliak, bueno, pues erran zuen, ez, feminismo ez dakit ze, pues ez zela sentitzen nahikoa, excelente, ismo baten barruan kokatzeko bere burua, eta zen como, joder, chica, a ver. Bai. Bai, holakoak pasatzen dire, ez? Claro, ez baldin bazara posizionatzen, ez duzu publiko hori galtzen, eta, ez? Bai. Edo posizionatu komeni denean. Hoxe, bai, hori bertze bai. <laughs> Hori beste bat da, Bai, ez? bai, bai, ikusi exacto. zer gertatzen den lehendabizi eta gero erabaki sartuko naizen edo ez. Bai. Ez, hori ere ikusten delako. Hori da, bai. Eta hainbatean ulertzen dut eta ulertu dezaket eta, gure biziak ez dire gureak bakarrik eta badugu inguruen jende bat eta, bueno, pues bakotxak bere egoerak. Baino nik uste dut, bizi dugun momentuan, pff, eske ikusten dut ezinbertzekoa. Aipatzen duzu, bueno, kristalak ere ebaki bat egin duela, hor ez dakit, irudia oso indartsua iruditu zitzaidan, batez ere uste dudalako egia zuzenean, aipatzen duela. Azkenean, bueno, ebaki edo zauri bat dago, baina askotan ez dugu ikusten, ez gara kontziente. Ez dakit kasu honetan belaunaldiek dugun zauriez ari zaren edo herentzian jaso dugun zauri batez. Bi gauzak aldi berean, baino guri deitu gaituzte haunitz generación de cristal, Cristal, ez? bai. Eta horregatik idatzi nuen hola, ez dela, osea, erran nahi dugu ez garela kristalezkoak eta ez duela kristalak egin guk dugun zera, ez? Ebaki hori. Izatekotan eraiki dugu hala moduz kapa bat, ez dakit kristalezkoa dute materialezkoa, baino jaso dugun guzti hortatik, bueno, ba beste aldera ere bai. Aipatzen duzu ere kolektibotasuna, bueno, kolektibotasunaren krisia kasu honetan abestian, batzutan, bueno, egia da, denontzako mezuek edo denontzako egindako mezuek ez gaituztelako ordezkatzen. Ez dakit zu gaur egun non kokatzen zaren itxaropenaren eta desilusioaren tarte horretan. Egunen arabera. <laughs> Seguraski baldin banago ovulatzen, pues igual de repente itxaropenak, ai, sartzen da leihotik hola. <laughs> Baina orokorren ni naiz bereziki pesimista, osea, pff, nekagarriki pesimista errango nuke ere bai. Eta atzo amatxi etorri zen, <laughs> ke risa. Etorri zen, ginen bazkaltzen ez dakit ze, eta bera, altxatu zen, eta bueno, amatxik gerriko minak, hezurrak, ez dakit ze, ja, bueno, pues ematen dizkiote bere lanak, eta etorri zen nire gana eta erran zidan, zu ez sartu. Eta pentsatu nuen, ja, pues no apetece, osea, eta gauza dagoen bezala, pues es que ez dakit, baina hala ere saiatzen naiz, ba, bilatzen heldu leku bat nonbait, zertaz eske bertzenaz, ez? Ez dakit. Gezurra edo ez dakit. Eta abestia amaitzen duzu ume horien bizia konpondu esaten, ez dakit zehazki ume horiek nor diren, suposatzen dut, baina ez dakit batzutan behar bada izan zaitezke zu zeu, edo gizarte batek huts egin dion ume horiek, ez dakit. A ber, nik kantu hau idatzi nuen Palestinako genozidioa, Bai. hasi edo, bai, okertu zen momentu horretan. Eta nahi nuen pixka bat deskribatu zuk mobilan scrolleatzen, sare sozialetan bideo batetik bertzera pasatzen ari zaren momentu horietan sentitzen duzun, pues hori ez, ari zara bat batean ikusten genozidio bat eta irudi batzuk super gogorrak eta bukatzen da bideoa, edo ez da bukatzen lehenago, kentzen duzulako, ez duzulako aguantatzen, pasatzen duzu hurrengo batera eta akaso hurrengo bideoa da, get ready with me, hau da, prestatu nirekin, joateko, ez dakit, lan egun batera, ez dakit non, osea, pff, burmuinarentzat hori da zerbait ezin dena asumitu, eta bueno, nik noski ume horietan pentsatzen nuen, baina baita ere pixka bat gaztetasunaz eta gure egitekoez eta solasten duenez kantuak, pentsatzen nuen ere bai, pues etorriko diren ume berrietan baita ere. Nik, hau guztia entzun da, eta ikusita, ez, esan duzuna animaliak, nola maite dituzun, animalia zaintzeak ere ez dizukela, bueno, ba, minik edo, bueno, be, ez duzula deskartatzen, ez? Kantuetan ere zaintza bilatzen duzu? Besteak zaintze hori bilatzen duzu? Bai. Entzuten ari nahi, pentsatzen jarri naizelako eta zure zera pasata, ez? Kantutegia pasata pixkat buruz, zaintza hori bilatzen duzu besteengana? Bai, edo, ba, ez dakit den zaintza, alde batetik zaintza hori seguro, gero, pues, onarpena ere bai, ze noski hontatik bizi nahi baldin badugu ere bai, bueno, pues filtro batzuk pasatu behar dituzu, edo aro gorri batzuk niretako, edo ez, edo hor egin behar dire zera ekilibrio handiak, zuk egitan egin nahi edo errango zenukenaren eta gero jendeak hartuko duen horren artean. Bai, nik uste dute badagola denetik pixke bat, eta bai, osea, zaintza horretaz aparte ere bai, eske pentsatzen dut, bale, esperantza hau edo helduleku hau edo saiatuko naiz transmititzen ere bai, zertaz batzutan errango banu pentsatzen dutena, <laughs> uf, eske seguraski, osea, ja jendearentzat naiz como la depresiba, baino seguraski izango nintzen are gehiago eta izan nintzen insoportablea, así que bai, bai. <laughs> Intentsitatea igoko zen, ez da? Bai, bai, bastante, bastante. <laughs> Bueno, bai, intentsitatea pixka bat jaisteko, hurrengo abestiarekin joango gara, eta hau da Never Be Like Her.. Beti txikia, beti txikia. Tripan haziak egien erdian nahi du joan herrira, betiko tokira. Hontatik ihes ze luze hasira goazen oskorrira kotxeei begira. Oraindik zenera, ukiezina desiren bide txikira eta gero handira sokatik handira. Bikira bazita, bertze biak zer dira, ze distira bularrera mira galdetzen didazu zure barren hortan, nor gehiago bizi da. Ez naiz hori izanen. Bizi da. Ez luzatu besoa, ukitu nahi baduzu bakean utzi beharrekoa. Ta ez luzatu besoa, ez dut deklaratuko betetzeko periodikoa. Ez luzatu, ez naiz hori, ez naiz izanen. I will never be like her. Tarara, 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 tarara. Abesti honen hasiera nahiko zuzena da, esango nuke aldarrikapen bat ere badela. Galdetu nahi nizun zehazki, jer hori nor den, nik suposatzen dut, azkenean badela inposatutako irudi bat, emakumeoi jartzen zaigun molde bat, baina zuk hobeto esango didazu. Gero bueno, planteamendu horretatik eraiki nuen kantua. Baina hasieran ez zen, osea, da, persona konkretu bat ez dudana erran zeinarekin ni konparatzen nintzen, eta zeinarekiko beldur handia sentitu izan dudan, a ber, norbaitek ni baino bera izango duen nahiago, ez? Eta pentsamendu hauen bueltan, idatzitako hasiera da, bai. Kantan gainera erreferentziak erabiltzen dituzu, Jon Snow aipatzen duzu, horrek sekulako grazia egin zidan. Ez dakit nondik atera zitzaizun ideia hori. Pues ez dut garbi, ez naiz oroitzen, ez naiz oroitzen. Osea, badago telesailan momentu bat zeinetan bere lehenengo, bueno, bai, neska batek, zeinarekin bera maitemindua dagon, ez dakit ze, erraten dio, you know nothing, Jon Snow, ez? Hau da, ez dakizu deus, Jon Snow. Eta pentsatu nuen, ah, pues, igual naiz Jon Snow hori, ez? Zentzu batean, bai, baina deusengatik, frikada moduan edo. Vale, ez baditu. Sormen prozesuan sortzen diren gauzak. Lehen hasieran aipatu dut, ez enkajatzearen edo ez kabitzaren ideia, erabiltzen duzula abestietan Hemen ere aipatzen da, gainera dikotomiarekin, lotzen duzu. Ez dakit, zuri azkenean, bueno, gizarte honek, gizarte hau bada etengabe aukeratzea egiten digun gizarte bat. Ez dakit zu nola sentitzen zaren erdibidean bazaude. Nik uste dut, ez dugula konbibentzia sobera osasungarria aukeratua ez izate horrekin. Eta dela bizi guztirako zera, ez? Lan bat, ez dena sekula inoiz akitzen. Baino erdibidean egote hori, izan daiteke manera anitzetan eraikitzen den zerbait baita ere. Ez dakit, nere kasuan saiatzen naiz, a ber, saiatzen naiz oroitzen nondik heldu diren aukeratua ez izate horren beldurrak edo, ez? Eta hau nitzetan ez da, pertsona bat edo jende talde bat edo Baizik eta da haurra, ez? Beldurrez bakarrik gelditzeko, ez? Bai. Eta haur horrek gorpuzten dituen beldur guztiak eta bizipen guztiak. Eta saiatzen naiz konektatzen horrekin, errateko, bale, arazoa ez da, osea, izan daiteke, pentsa ez dakit, Pepita edo Jose, edo arazoa ez da Pepita edo Jose. Arazoa da horrek gorpuzten dituen gauza guzti horiek, ez dela? Orduan, izan zitekeen Pepita, Jose edo berdin du zein. Noski badire, bueno, pues rechazo batzuk edo aukeratu ez izate batzuk jende batengandik min gehiago ematen dute bertze batzuengandik baino, ez? Baina bai. Esango zenuke gaur egun gizarteak uzten duela norbait erdibidean egoten? Ez alde batera ez bestera. Bai. Bai, ez dakit garatzen, sobera ongi, baina errango nuke baietz. <laughs> Hor aipatzen duzu ere, bueno, gorputzari egiten diozu erreferentzia, ez dituzula maite zure titiak, okertu egin zaizula bizkarra. Nola sentitzen zara gaur egun gizarteak jartzen dituen kanon horiekin? Bueno, gaizki, eske, pff, evidenteki ez dut sekula ongi eraman, eh? Baina txikitatik Baina zaila da ongi eramatea hori. Bai, <laughs> zaila da. Baina txikitatik ez dut ongi eraman. Gero bertzaldeak kaso batzutan katalogatzen zaituzte emakumetzat eta orduan gorpuztu behar dituzu bueno, gauza konkretu batzuk eta horrekin ere ez naiz sobera identifikatua sentitu izan edo ez naiz identifikatua sentitzen. Eta neri zailena egiten zaidana da batzutan ispiluan begiratu ezin izatea nere burua, baino gero atsalde hortan, igo behar naiz, zera, eszenatoki batera. Eta orduan egongo naiz jendearen telefonotan, eta gainera ez dut nere irudiaren gaineko kontrol hori. Orduan ikusten dut nere irudia bertzen, eta ikusi izan dut nere irudia gehiago edo aldi gehiagotan bertzen pantailetan, edo bertzen pantailei esker, edo telebista edo dena delakoa, nere, pues hori ez, nere ispiluei esker baino. Eskatu duzu inoiz, esplizituki gaur ez zaidazue grabatu? Ez. Eta ostia, pentsatu izan dut, eh? Nik uste dut ez dagoela sobera. Ja, ja. Mesedez, Akaso eginen dut. Errespetatu idazue gaur, ez, hemen zuengana etorri naiz, nahiko egin dut etortzen. Bai, akaso eginen dut, bai, pentsatu izan dut. Ze hau akaleiari noizbait, entzun nion, hain zuzen eta gordin esatea, bueno, barkatuko idazue, gaur hileko jaitsi zait, gaur ez nago umorez, saiatuko naiz ahal dudan kontzertutik duinen ematen, ze, bueno, hitzordu hau baneukan, eta ez dut utzi bertan behera. Claro, ez? bai. Eta Nahikoa dela, ez esfortzu dela? bat egiten ari naiz hemen egotearren, ez? Bai, gero jendeak kaso egin edo ez, hori ja beste Bueno, gauza bat da, baina ja lehen inpaktu hori sortze hori, ez? Eta batzuetan akaso, errespetatu behar dugula, artista beti ez dagoela gure zerbitzura. Bai, eta haunitzetan nik uste dut arinkeria sartzen dela tokietan gorputza jartzearen movida hori, baina ostia, gauza handia da, eh? Igual arinkeria sartzen da, duela gutxira arte bakarrik egon direlako, edo kasi-kasi bakarrik, edo behintzat gizonei eman digu garrantzia historikoki, eta akaso nik ez dakit haien nola eraman zuten, baina edukiko dituzte haien kontatzeko movidak, eh? Baina pixka bat, ba, hartuta. Ez, zenbat aldiz erran didaten neri lan edo dena dela, edo proposamen baten aintzinean, izango da bakarrik 2 orduko kontua. Nik ez dakit grabaketa bat, ez, pentsa. Ja, baina eske gero 2 ordu horietan grabatu den nere irudia egonen da betirako, nonbait. Bai. Eta iruditzen zait ez dela modu egokia gauzak proposatzeko. Bai, balantza batean jarrita, egia da, ez dagoela ondo, <laughs> salduta. Ez. Zure kasuan musika barruan zenbateraino da gorputza borroka eremua? Ez dakit errate, baino hein handi batean. Osea, claro, ni musika egiten dut eta gero hartzen naiz ez dela musika bakarrik. Eta jarri behar duzula gorputza eta egin behar dituzu, bueno, edo ez, baina, bueno, bideoklipak, ez dakit ze, atera behar zara tokietan, promozionatu behar duzu egin behar duzuna, ez dakit zer, eta horrek, pff, gero desgaste handia ekartzen du eta neke handia, bai. Txikitasunaren ideia ere aipatzen da, txikia sentitzearen ideia. Hori, bueno, nik bai interpretatu dut, izan daitekeela bai fisikoa, bai emozionala, bai soziala, azkenean, bueno, txikia sentiarazten zaituztelako. Sentitu duzu zuk musikan noizbait zure ahotsa txikitu egin dutela? Bai. Badut esperientzia konkretu bat urte luzetan toki handia eduki zuena nere bizitzan, eta ez naiz hortaz mintzatuko, baino erranen nuke gauzarik mingarriena hainbertzeren artean hori izan zela. Eta de hecho hortik trauma handia dut eta izan dut musikari bezala sentitu izan naiz oso txikia, bai, edo abeslari bezala eta abar, bai. Eta hori inguruak kontrako esaten zizun bitartean gertatzen ari zen? Bai, izan daiteke, bai. Hau nitzetan bai. Hori akaso gogorrago bihurtzen da oraindik, ez? Bai. Ze pixka bat preso sentituko zara zure baitan. Bai. Joder, ni ez naizela horrela sentitzen, ez? Bai. Claro, kontatu ere ez dakit zenbateraino konta dezakezun. Hori da, bai. Fuf. Bai. Ostras. Bai, hor tesitura zaila da, bai. Eta zure kasuan musika izan da horri buelta ematen laguntzeko zerbait? Musikak lagundu dizu handiagoa sentitzen? Ironikoena izan da baietz. Eta alde batera bereziki harro sentitzen naiz nere buruaz hori egiteko kapaza izanagatik, bai. Hor, aipatzen duzu herriaren sinboloa. Ez dakit, nik herria beti hartzen dut sustraien itzuleraren edo, bueno, sustraietara itzultze horrekin. Zer da herria zuretzat? Hainbertze gauza. Beda, pixka bat zer da etxea zuretzat, ez? Bai, bai. Ez dakit nik disko honetan herria tratatu nuen etxeari lotutago edo disko bat egiteko, ez dakit, punto base bezala hartu nuelako eta nik idatzi nahi nuen edo idazteko beharra sentitu nuen toki horretatik eta beraz herriari begira, ez? Eta horregatik hainbertze simbolismo edo gauza esplizitu aipatzen direnak herrian bertan daudenak, etxearekin lotu dezaket eta lotzen dut, nik, bueno, nukleoa edo, bertan sentitzen dut. Ere bai herriaren bueltan bildu daitezke zurekin daramatzazun movida pila bat txikia zarenetik, ez? Lotzen zaituzte, bueno, mundu guztia lotzen dugu zerbaitekin konkretuki, eta akaso ja pertsona horrek ez du deus ikustekorik horrekin, edo ez, edo bueno, pues badaude hor ere bai min batzuk heredatuak edo joaten direnak, eta aldi berean badago maitasun haunitz, ez? Elkarbenatzen duzuna, nahiz eta ez izan manera permanentean, bai, niretzat bada kanpo base eta aldi berean, konflikto emozional haunitz, suertatzen diren toki bat, ez? Eta kantaren amaieran, nahiko muga argiak jartzen dituzu. Niri iruditu zait pixkat badela, ez dakit, ukitu fisiko, emozional, sozial batetik. Zure ustez zergatik kostatzen zaigu horren beste gaur egun bestearen mugak errespetatzea? Pues ez dakit. Eta izanen ote da gaur egun? Edo izan, edo, Betidanik, edo bai. izan da betidanik eta ez gara egon hori ikusteko, ez dakit. Baina orokorrean, claro, mugak nork jarri, bueno, pues diferente interpretatzen da edo jasotzen da hori baita ere, edo errespetatzen da edo ez da errespetatzen, edo hartzen da arinkeria balitz bezala. Nik sentitzen dut, ni, bueno, perzibitua naizen moduan, akaso, osea, bueno, genero konkretu bateri lotuta, ahuldade ez aritzen den pertsona bat, bezala interpretatuta, eta banaiz noski, nere mugak batzutan ez dire hartu izan sobera serio. Edo ez dire hartzen, edo... Orduan, batzutan, igual, behintzat, letragintzaren bidez, pues, igual, aprobetxatzen dut, ez, horiek. Garbi uzteko behintzat nonbait idatzita edo, bai. Nik galdetu nahi nizuna da, bueno, epeak zure izena du, zerrautxaten ondoren dator, pixka bat nolabait ere jatorrira joatea bezala da. Claro, Oso desberdina da zerrautxa eta ezpala. Zuretik ateratzen denean, ez? Zerrautxarekin argi utzi zenuen, ba, txikituta zegoen zura, ez? Baina orain entzuten, ez, zura deitu zeniola epeari, esaten nion nere buruari. Hori zer da, berreskuratu dela, claro, berriz ere esposiziorako prest, gain esposizioaren hori guztia, ja gaindituta, ze gain esposizioaz hitz egiteak ere nekatu behar du. Ze, hau da, behin hori esaten duzunean, mundu guztia hortaz galdetzen hasten da. Bai. Horretarako ere prestatuta egon behar da. Bai. Ez dakit, nekatu zaitu horrek ere? Pues mira, eskertzen dut galdera hau aunitz. Batzutan ematen du. A ber, nik erran nuen zerrautxa atera eta gero zura atera nuenean, niretzat arbola beretik zetozen bi lan zirela, eta zura badela nolabait zerrautxak kendu ondorengo, zera ez, emaitza hori edo, baino inork ez du pasatu eskoba, osea, erran nahi dut segitzen du zerrautxak egoten eta zurari kentzen al diozu beti zerrautxa gehiago, gauza batek ez du kentzen bertzea, hau, lotzen da, edo pasatzen da aunitz ere bai, pertsona batek erraten duelaik eduki duela depresio bat, kontatzen da depresio eduki eta gero. Eta orduan ematen du, sendatu zara, super ongi gehiago duzu, nik ez dakit, alta, edo utzi duzu pastillak, edo dena delako, nik ez ditudala utzi, por cierto. Eta orduan jasta, ez? Eta, dena, eta tratatu dezakegu lehen bezala, edo eta gauzak ez dire hola, nik uste dut holako prozesu bat behin pasatzen duzulaik, ez zarela sekula ateratzen guztiz, behintzat baldin baduzu, lotura minimo bat zure emozioekin. Osea, akaso apuntatzen baldin bazara coaching turbio batera, bakarrik joaten gimnasiora eta erraten, ba, movidak, ez dakit. Pues igual sinetsiko duzu baietz, Josean, a tope zure bizitzakin, pero sin más, que ez doa hola, baina bueno. Sin más, pues gero ateratzen zaizu, zure gorputzak erantzungo du bertze manera batean. Igual du. Baino bai, osea, batzutan pentsatu izan dut, ostia, jendeak ze errex atzentzen duen, eta edo ze, claro, ulertzen ditu gauzak berai komeni zaion maneran, ez? Eta zuk erran duzun bezala, batzutan, niri jende etorri izan zait proposamenak egitera, espero dut ez duzula gaizki hartuko, ez dakit ze, eta hau eta bertze, baino etorriko zara, tararararara, eta solasten dugu depresioa, es que seguramente sea de lo que quieras hablar. Eta, osea, ez, hau da, nere toki honetan espazio bat egiten dizut, eta baino nik zainduko dut pila bat zure zera, baino solastu gaitezen zure depresio prozesuaz eta nola, pues, zer eman duen horrek musikarekin. Talde batera ulertzen dut, baino bertze alde batera jendeak erabiltzen ditu ere bai kodigoak, komeni zaion maneran, eta bertze batzuk eske directamente ez dute deus ulertu. Osea, nik nere burua babesteko bezala, zerrautsaren introa idatzi nituen hainbertze gauza, haien artean, pues, eskatzen nion jendeari distantzia, argi eta garbi, bereziki, pues, lanarekin, zerikusia zuten lanarekin, edo musika zirkuituekin eta mundu horrekin, zerikusia zuten, bueno, pues, tokietan eta hau eta bertze. Eta jendeak, claro, hortik hartu izan du, berari komeni zitzaiona, ez? Eta orduan, ba, akaso, efektibamente lehen aipatu dugun bezala, igual erraten dizute, lasai, 2 orduko kontua bertzerik ez da izan, ez dakit ze, beraz jarri gorputza nere movida honetan. Bai, neri komeni zaidalako, eta gero, pues, hor beti ereko geldituko da zure irudia eta zure movida artistikoari dagokionez, pues, ez zait importa basikamente deus, mila esker eta gero arte. Klausula berriak sortu beharko dira kasu horrelako elkarrizketetarako. Hori, claro, burokrazia batzuetan kaltera da, ez, baina Ja, eske ez dakit, batzutan sentitzen naiz ere bai, como, jo, tio, punta atera behar diozu denari, baino, eske, nik uste dut badagola beharra. Eta orduan, zaindu behar zara, ez? Bai, eta ez niregatik bakarrik, orokorrean, claro, mundu honetan denek egiten dugulako denekin lan, eta akaso hezitu behar gara, eta hezitu behar zaigu hobeki, kontu horietan, ez dakit. Ez nik esaterako gogoratzen duelako Joan Gorrite artistak, grabaketa batetarako, Esan zigula, oso ondo, baina behin bakarrik emititzekotan. Ados, abira. Esaterako. Aha. Eta, claro, hor negoziazio batzutan Claro. sartzen zara, non, claro, baina etxe, bueno, orduan lanean nengoen etxeak, ez, ba, zituen politika batzuk, eta berak esaten zuen, baina ni hemendik 15 urtera ez naiz ni, ez da ez gaurko ni, eta hortaz nazkatuta nago nire orain dela 15 urteko ni berriz ere telebistan ikusteaz. Claro, eske normal, claro. Eta, ostras, sartzen, horregatik entzuten ari nintzen bitartean, etortzen zitzaidan guztien, Jo, pertsona hura, ez? Bai, justo etorri naiz haitzen Jorge Drexlerren Eko diska, eta uste dut Eko dela kanta hori, nik burutan dudana, erraten duela, esto que tú ahora escuchas ya no soy yo, ez? Hau da, zu orain entzuten ari zaren ni hau, ja ez naiz ni, ez? Eta egiten du pixka bat eko movida bat egin, ya no soy yo, ya no soy yo, eta da, ez? Eta pentsatzen dut, buah, ze idea fascinantea, ke pasada, burmuin potolo bat du pertsona honek, edo behintzat hau idatzi duenak, zeren eske egia da, ostia, eta bai, da movida kurioso bat hori, bai. Zure kantuetan oso presente dago identitatearen eraikuntza, baina askotan iruditzen zait ez duzula erantzun moduan ematen, baizik eta galdera moduan planteatzen duzula. Aha. Ja. Ez dakit kontzienteki egiten duzun edo horrela ateratzen zaizulako. Bai. <laughs> Berriz ere, igual nere burua babeste aldera, baina eske ere bai da ez dudalako deus argi mundu hontan. Orduan batzutan galderak planteatzea beti da erresago erantzunak ematea baino. Jakinik gainera erantzun horiek geldituko direla hor betiko. Bai, ez da. <laughs> Zer nolako ardura sentitzen duzu zuk abesti bat idazten duzunean besteek abesti horrekin konektatu dezaketenean jakinda edo? Saiatzen naiz ez sentitzen hainbertze. Zertaz, bertzenaz erotzen al zara, eh? Eta bat batean ez duzu egiten egitan sentitu duzun behar primario horretatik baizik eta bertzen mesedetan eta ostras, noski ezin duzu edozein mezu bota eta, bueno, ni banai hemendik eta baino saiatzen naiz, ostras, hainbertze kontutan ez edukitzen, zeren beti har dezake norbaitek gaizki, beti etorriko zaizu norbait erranen dizuna, jo, eske aipatu duzu hau eta mina egin dit. Noski, barkamena eskatuko diot eta zerbait ikasiko dut horretatik, baino, ostras, egitan erraten ditudan gauzak daude super <laughs> estudiatuak, eman dizkiot 500.000 buelta eta erakutsi dizkiot ere bai konfiantzazko jende bateri zeinaren kriterioan konfiantza handia dudan, letragileak edo dena delakoak, eta jo, haietako inork ez baldin badit zerbait puntualizatu hola, pff, pentsatu nahi dut ez dagoela deus bereziki graberik edo, bai, ez dakit, zaila da, Zaila da. Eta kontrara ere sortzen zen niri orain kontu bat, eta beste bat superfan bihurtzeko arrisku hori ere bai. Superfanak ere kontuz, ezta? Ostia. Ze esan duzu, norbaitek zerbait esaten dizunean negatiboa, ba bai, mina egiten du, baina superfana ere kontuz. Buah, nik ere ematen dut super gaizki hori. A ber, ez ditut pila bat, ez naiz Ez, baina Beyoncé. existitzen dira, esan nahi dut. Baina existitzen dira eta ulertzen dut, zeren ni ere bai izan naiz superfan eta banaiz, baina beti superfan distantzia batetik, ez? Eta, Eta errespetutik, eta Pff, bai, eske badago jende bat dagoena burutik joan. <laughs> Bai. Bai. Bestalde, zuretzako nekagarria da zure barrua eta zuk sentitzen duzun hori agerian utzi behar izatea zure kantetan? Bai. Osea, zuk uzten dituzu tripak mahai gaine batean. Eta ez bereziki, jo, pues ezagutzen ez dudan jendeandako baldin bada, eske batzutan, pff, ez, eske ez duzu ikusten ere ze... Baina, jo, zuri inporta zaizun jende batek, pff, entzuten ditunean gauza batzuk eta, ostia, zaila da. Eta Zerrautsa kaleratu nuenean eta hola, pues batzutan jende batek galdetzen dizu, pues, igual hau ez dut, ez dakit, edo ez naiz honetaz konturatu, edo honek min egin dit, edo honekin konektatua sentitu naiz, eta galdetu nahi dizut, a ber, ni naizen honetan zer ikusia duen norbait, eta gauza horiek ematen dire, eta da gure kondena hein batean, bai. Deserosotasun puntu bat bai, baina sanazio bat ere ekar dezake, ez? Bai, zeren eman daitezke elkarrizketa batzuk super, zera, ez? Beharrezkoak zirenak akaso duela denbora haunitz, edo, bai. Eta zure sormen prozesua normalean nondik hasten da? Ez dakit ideia bat izaten duzun, gorputzaren sentsazio batetik hasten den? Eske ez dakit inoiz erraten, normalki izaten da beharra, osea, igual buruan mila ideia, ez, edo ja erraten duzula, ostras, nere telefonoko edo kuadernoko zera hau ja dago sobrekargatua eta hau behar nuke ordenatu, eta hemen igual konektatzen duzu hor gauzekin eta pues hemendik bai, edo hitzei dagokionez hola, eta melodia edo doinuei edo harmoniei edo dena delakoei dagokienez, normalki pretensiorik gabe ni ari naiz instrumento bat jotzen eta de repente pum, etortzen da eta etortzen da. Eta etortzen delaik badakizu hortik tiratu behar duzula. Eske ez da zerbait super jainkotiarra kasi ez, batzutan dela como la mandada de Dios, ez? Dela como, a ver, chicas, hor oroz aireko pertsona bat, bájale. Baina hola sentitzen da, momentuan, eta momentuan sentitzen zara kanal bat, bai. Ba, nik behintzat ez dakit zuk zerbait gehiago daukazun galdetzeko, Iker. Ba, ez, horrekin nik uste dut aski izango dela. Eskerrak ematea baino ez da geratzen, ez? Mila esker. Zuei, plazer bat. Eta nik Bueno, nik bai galdetu nahi dudana da, Ah, bai. honen, bide batez, hurrengo datak esan ditzala. Ah, noski. Pff, ja, pues Promo Gogoratzen pixka baldin bat edo. badituzu. Eske ez dakizkit, eh? A ber, Zarautzeko modelo aretoan egonen gara aste hontan ez hurrengoan, ez dakit ze egunetan, eta gero ez dakit ze tokatzen den, ke desastre. Saretan, Baina sarrerak daude salduak ja denak, osea Eta zure saretan informazio guztia egongo da, ezta? Eta laster Bai. webgunean, ez da? Eta laster webgunean super chulo dago gainera. Bai. Hori esaten ibili gara, bai, behintzat promo pixka bat ere Bai, ongi, egin, ez? eskertzen dizut. Ba hori, eskerrak ematea baina, ez? Zuei. Bai, eskerrik asko benetan eta nik amaitzeko, niretzako berezia den kanta bat aukeratu dut. Gaur asteartea da, baina astelehenera egingo dugu salto eta abesti horrekin bukatuko dugu. Mila esker, Alaia. Mila esker zuei. Ondo izan.